Donostia Hiria torneoaren finalak hasiera oso gogorra izan zuen. Bi atzelariak, Aimar Olaizolarekin aritu zen Jon Ander Albizu eta Bengotxialen atzelaria izan zen Aitor Zubieta izan ziren protagonistak eta Zazpinako berdinketarako 323 pilotakada joak zituzten 4 pilotarien artean. Baina handik aurrera gauzak aldatu egin ziren. Etxarrikoak pixkat behera egin zuen eta ondorioz Albizuk desente aurrera eta Gipuzkoarrak Naparrari bizkarra erakutsi zionean Aimarrek pilota egokia izan zuen oinatz menpean hartzeko. Jon Ander eta Aimar oso ondo ibili dira biak eta oinatzere bai, hor. Uzete puntua jartzekotan nire jokoari izan da. Eta nik uste partioa luzatu indela ez, eta erditik aurrera Aitorre ire gehiago kostazio pilotak entzenik aukera gehiago izan dute gehiago asmatu. 11 tanto amaitu zituen Goizuetakoak asko oso era politean amaitutakoak eta horregaitik torneoko pilotari hoberena izendatu zuten. Atzo Atano 3. pilotalekuan 588 baleko pilotaka da ordubete eta 7 minututan jo ondoren Olaizola 2. eta Albizuk 22, Bengoetxea 6. eta Zubietak 13.